Ainhoarekin nago berritzegune nagusian eta eskatu diot praktika onak zer diren ulertzen laguntzeko. Ainhoa, zer da praktika on bat ikastetxe batean eta gela batean? Praktika on baten osagaiak edo laburbiltzen dira hemen. Seigako daude. Bata da kolaborazioa, bigarrena komunikazioa, hirugarrena edukia, laugarrena pentsamendu kritikoa, bosgarrena egongo zan sormena eta berrikuntza, eta azkenengoa izango zan alderdi emozionala edo autoestimua. Guk azkenean irakasle moduan, zelan irakasten dugu, ba, irakastea da ikaskuntza egoerak sortzean datza. Orduan, azten garenean diseinatzen eta planifikatzen ikaskuntza egoera hauek, guk bakoitza badugu gure motxilan estrategia metodologiko batzuk. Eta hor, agian, motxila honetan sartu behar ditugu estrategia berri batzuk eta aintzinako estrategia batzuk atera. Zeintzuk izan behar dira multzokatuta estrategia metodologiko hauek? Bueno, multzo handi batean egongo ziren estrategia kognitiboak, ez da? Ikasleak jarri behar ditugu erronken aurrean, bai? Proiektu bat azken ekoizpena duen zerbait egin behar dute eta horretarako momentu honetan dekogu arazo egoeretan inarritutako unitate didaktikoak. Eta baita ere, kognitibo honen barruan oso importantea da eskaintzea ikaslei autorregulazioa egiteko moduak eta momentuak. Bigarren multzo batean esango egongo ziren estrategia sozialak, ez da? Eta hor, bi gako edo daude, bata da kooperazio eta bestea da gizarteratzea. Eta horren barruan badaude hainbat eta hainbat estrategia metodologiko zehatzak ikasketa kooperatiboa eta horrelakoak. Ezin dugu zahaztu emozionalak diren estrategien multzoa, bai? Eta hor, nik uste eta aipatu dezakegula gamifikazioa. Ikasleak gaur egun eskolara etorri baino lehen, osartu baino lehen mundu virtual bat eratu dute Minecraften edo ez dakit ze jolasetan eta eskolara heltzen direnean bat batean hori alde batera uzten da, eta hortik tiratuta guk ere eskaini alditu gauza oso interesgarriak. Zaindu behar dugu gelako giroa, zaindu behar ditugu ikasleak, espektatiba altuak izan behar ditugu guztien ganako espektatiba altuak. Laugarren multzo batean agian izango ziren estrategia digitalak, ezta? Bai informazioaren kudeaketa, baina baita ere ekoizte digitalak, artefakto digitalak edo sortu behar ditugu guk eta importantera eurek, ezta? Claro, esan dituzun beste guztietan ere zeharkatuta daude digitalarekin, ezta? Hori da, orduan oso garrantzitsuak dira. Eta azkenik, guke gela kudeatzen dugu, ikastetxeak kudeatzen dugu eta horretarako ere eduki behar ditugu estrategia batzuk. Nik uste dut gara momentua, denboraz hausnarketa sakon bat egiteko, zelan planifikatzen dugu zure saioak, eskolan ematen duten denbora zelako izan behar da, espazio formalak, informalak, espazioa bera, gelatik kanpo atara, bai? Eta nik uste dut, hauek bost estrategien multzo hauek kontutan izan da, lortuko dugula benetan praktika hon bat diseinatzea. Eskerrik asko, zei ze hauekin eta bakoitzak duen beste ze batekin, ez da buruan duen ezagutzarekin, knowledge eta konozimiento horrekin, ia hori, ez bakarrik praktika honak baizik eta esperientzia honak lortzen ditugun. Azte zinak izango diren esperientziak. Ikaslentzat eta irakaslentzat ere, ez da? Eskerrik asko, Ainhoa. Eskerrik asko.